Polikidoa orain, eta trafikoak hala behartuta eskerrera biratu du, Granbiaren mutur aldera. Lasai dago, halako ongitasun bat nabari duela. Gainizkaldiaren ondoren adrenalina maila onera etortzeak dakarkion patxada. Ez daki burua kontrolatzen, eta zerbait okertzen saiolarik, bere hartan ondamendiraino amiltzen usteko desioa nagusitzen zaio. Eta joera horrek arazo larriak izateko arriskuan jarri ohi du kirofanoan ere. Ezin ahaztu besteak beste, nola aldi hartan histerektomia bat egiten ari zela, garaian teknika berritzailea zen laparoskopia bidez, piezak ateratzeko zailtasun handiak izan arren tematu egin zela bere okerrean, eta mortzeladorea harrika botatzeko zorian egon zela. Erizainburuaren begiek galarazi zioten hitzek ahal izango ez zuketen adierazgarritasunez, portaera hura ume petraldu batena zela jakinarazita. Ordudanik begirasunura gogora ekartzea eta arnasa sakonki hartuta 10 arte zenbatzea lagungarria gertatu zaio baretzeko. Ez beti, tamalesaren jurisdikzioan ez dagoenean, zera ospitaletik kanpo. Ez dezazula zubia berriro gurutzatu, ahotsa lasai baino irmo. Jaka eta poltza altxoan ditu eta maleta txikia eskerreko eskuan hartua eskuinekoarekin krisketari heldu dio. Zurbil samarra ageri du aurpegia eta eskerreko bekainean pototxotik atxikiaz igurtzi duen krema zuriaren zati bat nabari dio. Ez du ohartarazi. Zubirantz itzuli dira Granbiatik duela ordu laurden zeuden puntura eta iztuetaren omenezko monumentu aurrean geratu dira Pilarren esanetara. Gero arte soil bat baino ez, eta baituak aitzina ekin dio bideari Frantziako hiribiderantz. Pilarrek zubia gurutzatu eta abenida osoa ibilkatu beharko du ia. 10 minutu bai gutxienez lehengo atzerapenari gehitzeko.